Giltxikaro konpainiako 3 tunanteak edo komedianteak izango ditugu hemen, Alperrak, tunanteak eta maleanteak izeneko obra aurkeztera datoz. Biba Ane Zabala, Galder Perez eta Aitor López de Vicuña. Apa! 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 López esan dugu baino García. Aitor García de Vicuña. Arratzaldea, Apa! Ongi etorri, Irukote. Eskerrik asko. Haze izena jarri dio zuena zuzenari. Bai, seguro nazmena sortu da hemen, Zerat baina? Izenarekin. Antzesla nana? Tunanteak, Alperrak, maleanteak... Galdera egin behar dizuet, baina galdera zuet desberdin ingo izuet. Zein da Alperra, zein da maleantea eta zein da tunantea? Alperra inor. Inor. Oso langilea garelako irura. Egia da. Ze formalak. Eta male esoran da. Maleantea ere esango nuke eskarela, tunanteak gara irurak. Tunanteak. Iru tunante. Tarteka maleante, bai. Txingurriak ere ez dira Alperrak izaten gainera, ez da? Txingurriak ere oso langilea dira. Baina pixkat iski egin diozute galderari, Pixkat iski, baina ados. Bueno, antzeslanean Pili, Mili eta Willy. Zarete, 3 inurri exiliatu. Ez da? Norden nor, hori bai? Hori izan ezakegu? Pili. Mili. Eta Willy. Pili, Mili eta Willy. 3 inurri. Ondo. Erbesteratuak. Bai. Bai, ies egiten dute inurritegitik, ies... Bai, ies. Hola utxiko dugu. Ez dakigu bota dituzten edo... Hori da, ies egin dute. Joaten dira. Bai. Bueno, agertzen dira, eskenatokian guk imaginatzen dugu parakaideaz batean jausten direla eta hola, baina bueno, ikuslegoak ikusiko gaitu ja... Lurrean. Eszenatokian. Hori da, eta artxibatebi zahar batera iristen dira 3 inurriak, eurek daukatelako pentsatuta gizakien mundua paradisua dela. Inurritegian, landa, horregaitik, aldegin nahi dute. Eta antzeslanean zehar, Pili, Mili eta Willyk, artxibategi zahar horretan, konturatuko dira gizakien mundua ez dela paradisua. Ez da? Ez dela, idilikoa ez. Eta, Aitor, zer da paradisua inurri batentzat adibidez? Hori da galdera. Hauek badoiaz bilatzen Alperren paradisu bat, Alperra egiteko leku bat. Alperrak izan nahi dute? Hori da. Begira? Espertuta daude lan egiteaz. Horren bila doaz. Bakarrak izango dira, onartzen dutenak Alperrak izan nahi dutela, ze inork ez du hori onartzen. Inurriak oso langileak direlako. Oso langileak, bai. Eta Alperrak izan nahi dute. Hori da. Galder, gizakien mundua idealizatuta dute, Bai. baina gizakien mundura iristen zer? Gizakien mundura iristen dienan kontuatzen dira hemen mundu honetan produktibismoa dela saritzen dena. Pertsonak ere produktibistak garela izugarri. Eta hortik kanpo edo, dagoen pertsona, gizartetik kanporatzen dutela edo, Ez errez egitea txarto ikusita gizarte honetan. Ez txarto ikusita, ez da produktiboa eta txikitatik erakutsi diguten gauza bata. Eta hori ere, horren konturatzen dira hortaz ere... Eta horren aldarria ingote, egonean egon nahi dute, zuek egonean egon zer dan badakizue, badakizue praktikatzen? Gutxi, ez da? Noren ideia izan da. Hau marabila bat iruditzen zait. Benetan, jende nola pentsatzen duen horrelako gauzak iruditzen zait izugarria. Noren ideia izan antzezan. Bueno, iruren artean buelta asko. Eta zergatik inurriak? Inurrien iruditeria dalako hori, langileak direla oso antolatutako zera bat da inurritegia, bai. Gero ere guretzako intsektu, zu ikusten duzu inurri bat da zapaldu iten duzu inongo. Hortan arrazoian, Bai, edo inurritegi bat sortzen bada etxean, sukaldean, hori, akatu iten duzu. Kontzientzia arazorik gabe. Badute beste, oso langileak dira, baina badute beste garrantzi bat. Badute intsektu batzuk, garrantzi handiagoa dutela. Bai, Aitor, guk zuei galdetu dizuegu hau zein okurritu zaio, ezta? Baina zuek hau zuen inguruan aipatu duzuena eta hau egingo dugu eta zesan dizue jendeak? Jendeak normal erantzun du? Bai, ega interesgarri bat da, nik uste. Egonean egotearena, Alperra izatearena gizarte hontan, ez dakit, nik uste gai interesgarria dela. Eta... Naiz eta batzuk esan igual ez dagoela gaizki ikusia, danok ikusten dugu gaizki. Danok dako barruan hori
lan egitearen zea hori, ez dakit. Gai interesgarria dela nik uste. Galder, ze gainera zuzenekoetan eta erantzun oso ona izan duzu, ez? Publiko aldetik. Bai, egia esan oso... Ulertu da, ondo, ez? Ulertu da, eta gainera eztabaida sortu du, ez? Orduan hori oso gauza derra da, ez? Eta zalantzazko bebai, ez? Guk azkenean ez dago egiarik bez, ez? Nola liteke inurri batzuk alperrak izatea. Oi, bai, eta orduan, planteatzen ditugun gauza guztiak ez jende horrekin geratzen da. Emanaldian ostean gertatu izan zegoere solasaldiak eukitza publikoakin, da beti oso gauza derra izaten ari da. Hori da honena, ez da. Esan du Galderrek ez daukazuela egiarik, baina Ana, egia da lege bat bazela, ez da? Tunanteak, alperrak eta maleanteak, ez da? Hortik datorra bia puntua, egia esan, duela urte eta erdi edo erakusketa bat ikusi genuen, non Espainiako estatuan zegoen lei de vagos y maleantes, inguruan zan, ez? Eta lege, erakusketa super interesgarria zen, non agertzen ziren, atxilotutako, instalazio artistikoak zen. Hor piztu zitzaigun lege horren inguruan ere, zerbait egin nahi genuela, eta hortik abiatu zan ere historia, ez? Eta artxibategi horretan, inurri hauek ere lege hori topatzen dute, eta lege horrek, zigortzen zituen gauza asko. Hau da, normalitatetik ateratzen zen dena. Zer zion lege horrek edo? 10 puntu edo, guk 10 puntu berreskuratu ditugu lege horretakoan, handiagoa zan, luzeagoa, eta, zer ziortzen? LGTBIQ+ komunidade guztia. Letra guztiak, ez? Mozkorrak, gorrak, alperrak, mutuak, normalkeriatik ateratzea. Maleanteak horiek dira orduan. Hori da. Normalkeriatik ateratzea. Baina, lege hori, 85 arte. Indarrean egon zen. Bai, 1985 hori atzo da. Badiru dia un urte edo pasako ziela hortik, ez? 78an izan zen azken aldia aplikatu zela. Baina, Forteventuran egon zen konzentrazio esparru bat, lege horretak, ara eramaten zuten jentea. Osa, homosexualak, izugarria da. Bilbon, Najan, egon zen epaitegi berezi bat, de la ley de vagos y maleantes. Maleantentzako. Eta gaur egun ere, Espainiaren herentzia, Espainia nazio herrialde kolonialista izandakoa da, eta Ginea Ekuatorialan, oraindik gaur egun ere, lege hau indarrean dago, eta... Espainiako kolonia izan zelako, eta herentzian hori geratu zaien. Zinegoak enain justu egongo da, honen gaineko Gineako inguru bat, eta bertako jendeakin, eta orduan... Interesgarria. Oso zarra ez da, eta biharra euskalotze gerta daiteken ere. Ara joan beharko duzu orduan obra eskaintzera, ez da? Bai, zera. Nahi, bai, ligukete utziko, eske ba. Eta hortik ere abiatu zen, gero produktibismoa. Ez, zebitxu, hain justu ere, ontzeak jaialdia ospatu inda, ez? Eszena emergentean jaialdi bat, eta hain justu Afrikatik etorri behar izan ziren taldeak, ez ziren iritsi, zan gure dute, bai. Eta guk ere horrekin pixkatzu bat jorazten dugu inurriak ere beltzak dielako, eta zer gertatzen da, ez? Koloreakin, eta zenba gauza. Bai, ez, baina... Aitor, kontua da, horrelako gai serioak, ze gai serioak dira, humorearen bidez lantzen dituzuela. Hauekin ezin esko dalako... Beste modu batera ikustea. Beste modu batera ezin da egin. Imeitzat ez dieti ez takit hauekin. Bai, baina, hori, erresa da hauekin humorera urbiltzea edozein gai. Ze, da beraien terrenoa. Nik pentsatzen un thriller bat izango zela, hau. Badu thriller kutsua, badu. Baitu momentuak, bai, handik ies egin nahi dutelako ere bai, eta... Komedia ere bai? Komedia, bai. Hiltzen da norbait? Hiltzen da norbait, gorpu bat egon badago. Badago estenan. Bai. Inurria zapaltzen dute. Ez dugu esan bai, norbait hilda hemen ikustu zuen, hau irratzaio bada, eta bea, testua justu esate guta, bai. Niri, atentzio eman dit, esan duzu, Ana, ideia erakusketa batetik etorri zela, beraz, elkarrekin erakusketak ikustera ere joaten zarete, esan nahi dut, giltxikarotik aparte, lagunak zarete, noski, eta horrelako planak egiten dituzu, ez da? Bai. Bai. Zaporretan, eta... Horain oporretan elkarrekin joan behar dugu eta, bai. Ezin dugu esan nora lagun bati bizitain behar diagulako, ezin dugu esan nora lagun horretzako sorpresa delako. Bai, bestera, Nestor Basterretxean zera, azken boladan erakusketa azkondia bereak, eta da,
badaude berari egindako omenaldi batzuk ere, testua, antzezlanean. Eta Aitor, galdera bat badauka zuretzat, zezu, musikari bikaina, musika egite duzu, musika konposatu duzu, eta nola eman duzu pausu hori, orain antzesteko pausu eman duzu, aktorea izateko, alegia. Hori nola egiten da? Ba, buen gatibe, bai. Dena hauen kulpa da, ez da? Eta eroso sentitzen zara, pausu hori eman da? Bai, bueno, lehenengo antzeslan, aurreko antzeslan bat prestatu nuen beraiekin identitarteak, eta hor ere bai estenan nengoen, baino, osea, gehiago musikan, bai, musikan ibiltzen nintzen, espazio sonoroa egiten, hori da. Eta honetan nola erronka izan zen, bueno, formatu txikiko antzerki bat egitea, ordu erdikoa, gauza txikitxoekin, altaboz barik, esan genuen, entxufe gutxirekin, ba orduan musika ez da hori da. Baude zaratak eta horrela izan dena. Ba, sartuko dizugu testu apurtxo bat, ez da izela. Eta zaratak egiten dituzu. Bai. Gero eta gehiago, testo gero eta gehiago. Hori da. Baina gustora, bai, gustora. Eta antzerkia ikasten ari da, ere? Hori da. Antzerki hau berez ideia aspalditik zeneukaten, ez da? Duela urtetxo batzuk, bai, baina orain jarri duzu en martxan. Bai, bueno... Duela biuda. Nahiko harin joan da, Bai. Egia da, gero, ideia batetik, gero antzeslan sortzera hor beti dau denbora bat, ez? Bai. Erakusketa hori agian, aipatu dudan hori ondala 2 urte do ikusi gendun. Eta gero, aipatu behar da ere, Alperrak lautan hiru jaialduko beka jaso genuela. Eta orduan horra aurkezten duzu ja testua. Eta ideia aldatzen joan da? Hasiera hortatik ona? Laburtu indugu. Bai, testua laburtu behar izan behar gendun, antzerki laburra izan batzuelako. Bai, egia da, orain, emanaldiak egin ala, gauzak gehitzen goazela, lekuako etxan gertatzen den gauzekin edo, eta normalean gauza horiek garbitu barik usten ditugu, ez? Ekainaren 27an Iruñan izango zarete? Bai, Katakraken. Katakraken izango zarete. Gogoz egongo zarete berriz ere oholtzara. Bai, oso gogotsu. Deskantzatzeko be bai, Ze maiatza izan da potentea, eta... Oso pozik gagoz, bai. Baina lana eta gustartu. Atzeden hartzeko gogoz. Ez duzu, hain langileak ez duzu izan nahi. Alperrak ere nahi duzu izan, ez da, Aitor? Hainbeste ez, ez da? Hainbeste ez. Gainera, obra okerrezpalima gaude, ez da obra luzea ez, Aitor? 41 minuturen bueltako... Bai, 35 minutu, bai, hori da. Ez da oso luzea, esango dugu hori, behin hasi ezkero, tita, pasako da noski? Bai, egia da, segiduan pasatzen da. Azten gara egiten, eta konturatzen zanerako amaitu egiten da, bai. Baina, bueno, horan pentsatu genuen, eta nahi da.